urrengo taldeari hasteko aukera emango diogu, eta urrengo taldea dator Arantzazuko Ama ikastetxetik eta 5. mailatik. Eta hemen abeslari desberdinen berri kontatuko digute. Aukeratu dituzte abeslari batzuk eta kontatuko digute nolakoa diren. Ez bazen ekiten ere, kuskusiatzeko pixka bat. Zorte on eta animo! Riana eta Jonas, beraien izenak, hautsonak dituzte, ta gutxi problemak, modak sortzen dituzte, ta kopiatu denak. Abeslariak dira munduko onenak, Riana dugu bai, ta bere albumak, nik Jonas dugu berriz, ta bere bildumak, eta gainera dira elkaren lagunak. Abeslasoan dira oso ezagunak. Zea maiz bikaina da, jarraitzen du modan, ez lebeltza makarra, txutxia hobeda, kontzertuak utzita, guazen bai zirkora, gustatzen zaigu guri, pailazoen itxura, Euskal Rocken liderrak dira ez lebeltzak, eta jasotzen dute guztion babesa. Zea maiz da bai gure betiko ametsa, guk bai nahiko genuke haien interesa. Miley Cyrus kantuan, ta gero gatibu, oso onak dira, ta gustatzen zaizkigu, beraien kontzertuak ikusten ditugu, eta irabazten dute 3 milioi bat diru. Miley Cyrus da rubia, ondo kantatzen du, gatibu askatzen du, 1000 sentimendu, nire ama diskoa egiten ditken du, baina entzun ondoren zeuko dugu. Baina oso normala ez aldan astea, oso erritmikoa dugu Britney Spears. Mikele kantatzen du ilusioa
gustatzen zaigu ikustea berriz. Enrique Iglesias dugu Espainiakoa, Ariana Grande Inglaterrakoa, beraiek eman zuten famako saltoa, beraiek abestean sortzen da markoa, bi abeslari dira fama handikoak, beraiek kantak dira pop melodikoak, oso ederrak dira disko berrikoak, bere kanpoko itxura polita guapoak. Badaukat laguntxo bat, izena Jennifer, ondo abesten duta, hortzak ez ditoke, miresle asko ditu, bere kontra ezer, mikrofonoa eskuz, hartzen du ezker, abeslari bat dago, deitzen dena Sorkun, ta txikia zenean, izan zen txapeldun, Euskal Herrikoa da, eta da fama dun, eta fama munduan, da oso ezagun. Eskerrik asko Arantzazuko amako 5. mailakoei, abeslariak haileku honien uzteagatik eta guri beraien berri kontatzeagatik. Orain arnasa lasai hartu eta azkeneko mankizuna gozatzea bakarrik geratzen da.